Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez unat magazinera, gaur ekainaren 9. eguna dugu, hortzilara, hemen aste honetako azkeneko eguna. Eta gaurkoan, aste egitzeko, bi elkarrizketa izanen ditugu, biak ere kultura antzeko kontuetaz hariko direna lehenik eta behin, Ane Pikazarekin egonen gara, gurean ezaguna den pertsona, bera antzezlea, zuzendaria da, eta kasu honetan gainera Herriberriko antzerki jaialdiko zuzendaria da, Maria Goirizelaiarekin batera. Ganden urtean lehenengo aldiz antolatu zuten jaialdi hau, eta urten, bigarrenez errepikatu dute. Uztailaren 21-etik abuztuaren 6-ra ospatuko dute egitarau zabal batekin 39 ekimen ekitaldi. Eta ikuskizun baino gehiago izanen dituzte, eta Ane Pikazak kontatuko digu zehazki zer den antolatu dutena, ze kutxurekin, eta zer den topatuko duguna egun horietan. Kontu aski interesgarria, jakiteko hementxe Nafarroan oliten eginen duten jaialdi hori. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontu batekin ariko gara, kasu honetan Marta Aparizio Iruñeko Peñen Federazioko kidea denarekin egonen gara solasean, izan ere Peñen Federazio honek bertze ekitaldi batzuekin, bertze elkarte batzuekin batera, elkarlanean jardunaldi batzuk antolatu dituzte ekainaren 14ean eta 15ean jai herrikoien inguruan hausnarketa prozesu bat abiatzeko. Ikuspuntu ezberdinetatik, jai herrikoiak nolabait ere modalitate ezberdinetan horren inguruan hausnarketzeko, feminismotik ere begiratzeko, eta abar luze bat. Hori kontatuko digu Martak. Guzi hori baino lehen, azkaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1815 urtean Bienako Kongresua amaitu zen eta Napoleonen porrotaren ondoren Europako mugak berrezarri zituzten. 1829an Madrilen Banco Español de San Fernando sortu zen, gerora Espainiako bankua izanen zena. 1908 urtean, Alfonso XIII Espainiakoaren aurkako atentatu bat izan zen, Pariseko operatik irtetzen zela. Eta 1976ko ekainaren 9ean, Espainian alderdi politikoak onartzen zituen legea onartu zen. Goazen agenda kulturalarekin. Hortzilarean Flobin Maletineko ipuinekin ipuin kontalaria. Iturramako Zibiboxean 6:30. Eta larun batean, Iruñan Euskararen aldeko eguna antolatu dute Euskara Nafar guztiona lelopean. Goizeko 11:00 daude jarduerak programatuta eta 8:30 itxiko da mobilizazio herritarrarekin. Eta gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticias egunkarian. Lerroburu nagusian, ikertzaileek ohartarazi dute proiektu publikoak kudeaketa erdi pribatura pasatzen direla. Navarra Biomedeko 50 langilek baino gehiagok kritikatu dute osasun sailak osasun arloko ikerketa bideratu nahi duela UN eta CIMA erakundek ere parte hartzen duten entitate baten bidez. Argazki handi batean, igerilekuen irekiera ageri da. Iruñeko eta eskualdeko instalazioak bainularien zerbitzura aste honetatik aitzinera. Neskamutilek lehen zaparrada eman zuten uharteko igerilekuetan joan den asteazkenean ireki zituztenak. Bertze berri batzuetan, Esparzak Peperen koalizio bat iraintzen du eta lehen bipostuak eskatzen ditu. Volkswagenek baztertu egiten du bertze aldi baterako lan erregulazioa eta 150 eta 300 kontratu artean egiteko asmoa du. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, Txibitek baztertu egin du UPN-erekin gobernuan eta udaletan itunik egitea. UPN-eko hartarazi du Iruñean, Barainainen, Valle de Huesen eta Lizarran gobernatzen ez badu, PSN-eren eta Bilduren ituna dagoelako izanen dela. Argazki handi batean, langileak arrapaladan konponketa lanak egiten, egunero 100 pertsona pasatzen direlarik arrapalatik. Mila Matxuren arrapala izenburuan. 2009tik Azpilagaina eta Iturrama lotzen dituen pasabide mekanikoak etengabeko matxurak ditu. Bertze berri batzuetan, UPNek fitxa mugitzen du eta 2015ko formularekin batera joatea eskaintzen dio Peperi. Osasunak kirol plangintza geldiarazten du eta iruzurren espedienteak asko eragiten dio klubari. Gara egunkarian, Gipuzkoako Foru Aldundiak egiaztatu du banku praktika legez kanpokoak eta abusozkoak direla.
Etxegabetzeen kasuetarako foru erakundearen zerbitzu juridikoak antzeman du bankuek ez dituztela jardunbide egokiak aplikatzen. Ez dituztela zordunak informatzen eta abusu ugari egiten dituztela. Argazki handi batean, Txomin Perurena. Euskal txirrindulari sarituena hilda. Bertze berri batzuetan, Senatura elkarrekin aurkeztuko dira EH Bildu eta ERC. Baitere, Alabesek lehen mailara igotzea izanen du jokoan Levanteren aurka Eibar kanporatu izan ondoren, eta iragarpena gorabera EAek zuten aurkako aire bitartekorik gabe jarraituko du. Eurogunea atzeraldi teknikoan erori da, barne produktu gordinaren 0,1 uzkurtu ostean, eta uholde larriak eta lehen biktimak Kajobakako presa suntxitu ondoren. Berri egunkarian, lerroburu nagusian, erretreten erreforma gelditzeko azken saioak huts egin du Frantziako asanbladan. Debate gogor baten ondoren, Liot taldeak kendu egin du erreforma bertan bera uzteko lege proposamena, aitzinetik Jael Braun-Pivet asanbladako presidenteak edukiz ustu duelako. Bertze berri batzuetan, Sorioneku egitasmoak Iruñeko kaleak hartzera dei egin du biharko, eta Jerusalemgo proiektuak ondorio penalak ekar diezazkioke KAF-airen arabera. Eskuinaldean Txomin Perurenaren argazki bat. 79 urterekin zendu da Perurena bizi osoa txirrindularitzari lotuta eman ondoren. Historiako garaipen zerrenda luzeenetako bat du. Argazki txikian berriz, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariari agurra dantzatzen. Eta Euskal Herria irratia akitzeko berri nagusian, Navarra Biomedeko langileak osasun ikerketa IDSN-era aldatzea salatu eta kudeaketa publiko garbia eskatu dute. 50 bat ikertzailek kritikatu dute osasun sailak proiektu publikoak IDSNA zentro publiko pribatuaren bidez kudeatu nahi dituela. Lanpostuak galtzea, egiturak bikoiztea eta gastu publiko handitzea suposatuko luke. Alboko berrian, Ane Pikaza Herriberriko jaialdiaren zuzendariaren hitzak. Oholtzan, parekidetasuna ez da moda bat, beharrezkoa den zerbait da. Eta azkenik, EH Bilduk Koldo Leoz proposatu du senaturako zerrendaburu moduan. Asteburuko eguraldia. Gaur hortzirala eguraldia ezer gutxi aldatuko da. Beroak jarraipena izanen du eta leku gehienetan maksimoek 25 graduak erraz gaindituko dituzte. Goiza lasaia izanen da, ostartekin eta tarteren bat bota dezake. Atxaldean bero hodeiak garatu eta zaparradak bota ditzake, trumoitsuak ere izan daitezkeenak. Gauean ostarte zabalak irekiko dira. Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka bolada gogor batzuekin, atxaldean mendebal edo ipar mendebaldeko haizea suabeagoa ibiliko da. Larun batean bihar goizean giroa argiagoa izanen da goi-hodei batzuekin. Atxaldean hodei gehiago agertuko dira, bero hodeiak ugaritu eginen dira eta barnealdean zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Egunaren erdiko orduetan kostaldetik hasita haizeak iparraldera eginen du. Kostaldetik hurbil temperatura maksimoak baxuagoak izanen dira eta gainerakoan berdintsu jarraituko dute. Eta igandean, goizean goizetik hodeitsu egonen da ipar partean eta goizean kantauri isurialdean euri pixka bat egin dezake. Atxaldean giroak nahastera eginen du, bereziki barnealdean, bertan zaparrada trumoitsuak bota ditzake eta leku batzuetan handiak izan daitezke. Iparraldeko haizea suabean nagusituko da eta temperatura maksimoak zertxobait baxuagoak izanen dira. Herriberriko antzerki jaialdia 2023. Hementsen dago, ganden urtean hemen izan genuen horren inguruko hartu eman bat, elkarrizketa bat, eta hori joan zen 2022ko aski ongi gainera, eta aurten berriz badugu, Herriberriko antzerki jaialdi hori, jaialdi berdinzale eta inklusiboa, aurtengoa baita ere, ganden urtekoa bezala, eta aurten dantza, zirkua, musika, noski, antzerkia, eta denetik topatuko dugu, hortzen Herriberrin eta inguruko herri batzuetan baita ere, uztailaren 21-etik abuztuan 6-ra.
Eta, bueno, horreta solasteko, hain zuzen ere, aktorea eta baita ere, zuzendaria, zuzendaria dena, Maria Goirizelaiarekin batera, Ane Pikaza, hemen behin baino gehiagotan, egona, izanen dugu gurean, beraz, Ane, atxaldeon da mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbiteagatik. Ane, aurtengoa, ganden urtekoa, baino hobea izanen da? Nik uste dut baiet, bai, ze azkenean esaiagoa izan da, baina badago puntu bat non aurreko urteko esperientzia kontutan hartuta, aldaketa batzuk egin diren, orduan nik uste dut hobeto moldatzen dela oliteko eta oliteko publikoari eta jaialdira hurbiltzen den publikoari. Hane, ganden urtekoaz, aski zapore honakin atrazineten, ez da? Oso ona, bai, bai. Egia esan, klaro, hobeagoa ez dakit, beti lehenengo jaialdi hori beti izango dugu gogoan eta emanaldiak oso potenteak ziren. Orduan gero publiko aldetik ere publiko pila bat hurbildu zen eta oso posik, balantzea oso positiboa izan zen. Hortxe ganden urteko lehenbiziko esperientzia hori, gainera hor zen lehenbizko aldia sartzen zinetena, ez? Maria eta zu? Bai, aurreko urtea izan zen lehenengoa, ondo egin behar genuen, jarraitzeko, eta aurten bigarrena, espero dugu datorren urtean jarraitu ahal izatea. Pentsatzen dut aurten ja, bazenutela, ez dakit, eskema eginago, edo ez dakit erraisago izan den zuen dako, Ane? Bai, berez bageneukan, guk postua ateatzeko, modu batean aurkeztu behar izan genuen, egin nahi genuen proiektua. Orduan, proiektua bazegoen, baina gero, claro, paperak dena onartzen du, ez? Eta papel horretatik lehenengo ediziora pasatzea, salto bat izan zen, eta aurten ja aurreko urteko, ez dakit, lortzen duzunean sentitzea publikoa eta behar diren gauzak, orduan urte honetan ja beste modu batean sartu gara programazio egitera. Lasaiago agian. Ideia berdina jorratuz, baina lasaiago. Aurtengoa, 2023koa beraz, hementsen dugu, hor badugu, bueno, webgunean nola ez, informazio guztia, alako ez, aurkezpen bideo bat baitere, eta kartel aski deigarri bat, hori baduzuela, pixketa alienigena dena, orduen, pentsatzen dut beti galdetzen dizutela, ea zuk egin duzun edo ez, zeren ilustratzailea zara baitere, baina, kasu honetan ez da zure obra nola baitere, kartel hau. Ez, kasu honetan Marisa Mantxolarena da, aurreko urtean ere Oier Zúñigak egin zuen. Mariak eta biok oso argi geneukan, jaialdiari lotutako edozein gauza, Nafarroko artistak bultzatzeko balioko balu, erabiliko genuela, ez? Orduen aurreko urtean Oier izan zen, eta aurten Marisa kartel asko egin dituela, kabinetekin batera, kabinetek egiten du diseinu grafiko guztia, beste artista mota batez, azkenean. Eta Marisak aurkeztu zigunean kartela, lehen da biziko erreakzioa bai izan zen apur bat, como, wow, zer da, hau, ez? Ze kolorea oso fluorra da, eta, apostu gogorra iruditzen zitzaigun. Baina era berean lortu dugu, edo nik uste dute irudionen bitartez lortuko dugula, oliteri klasiko abizen hori kentzea, ez? Zaila izango da, norbaitek berriro ere guri galdetzea zer moduzkoa den olite antzerki klasikoko jaialdia. Orain arte galdetzen jarraitu dutela, abizena aspaldi galdu zuen, Luis aurreko zuzendaria egoanean, baina, jendeak oraindik badauka buruan olite antzerki klasikoko jaialdia dela, eta askotan iristen zaizkigu obra pila bat. Orduan, kartel honekin nik uste dut Marisak argi utzi duela, etorkizuna begira dagoen kartel bat dela, eta berak parekatu nahi izan ditu artistak eta teloiaren aurrean eta atzean gertatzen diren gauza guztiak, ez? Antzezpen hori sortzeko behar diren pertsona guztiak maila berean jarri ditu, bikiak izango balira moduan, sorkuntza hori egiteko, ez, teloia igotzen denean. Neri pertsonalki, hori nire iritzia da, baina gustatu zait, hola kusi dutenean, eta erran dut, hasieratik erran jode, ze guapo, bakizu nire arte kritikari iritzi bezala, ze guapo, erran dut. Baina, deigarria urtengo kartela. Zenbat eta gehiago ikusi, engantzatu egiten zara, Engantzatzen du, ez? Bai.
Bitz horiekin, bai. Bueno, ba, hortzen, kartel eder batekin, hori, kolore deigarri horiekin, eta bueno, mezu, ez, kontzeptual baita ere. Horrekin, beraz, erekitzen dugu, aurtengo jaialdi hau, hane, lehenik eta behin, bada ezpada, badago hemen norbait ez dakiena gehiegi, herriberriko barkatu antzerki jaialdiaz, hala, titular batean edo zer erranen genuen zela, jadanik ez delako klasikoa, beraz, zer da herriberriko antzerki jaialdi hau? Etorkizunari begira dagoen antzerki eta arte eszenikoetako jaialdi bat. Publikoari begira dagoena eta begirada feminista batekin. Hain zuzen ere, begirada da feminista, eta hori ere ukitu nahi nuen, programazioan sartu aitzinetik, zeren Maria eta zu sartu zinetenean ganden urtean, badakit, bueno, marka hori edo kutsu hori eman nahi izan zeniotela, ezta? Pixkete, bueno, kutsu inklusibo feminista hori erran dezakegu, aurten ere bai, hori egonen da, nolabait ere erdigunean edo zeharka, jaialdi honetan? Bai, nik uste dut, bueno, lehenengo planoan jarri genuela aurreko urtean, mantendu egiten da, momentu batean zeharkakoa izatea nahiko genuke, osea, beti hor mantentzea, baina nagian lehenengo planoan jarri behar ez izatea, baina gure erantzuna noski da aldarrikapen hori, momentu honetan jarraitzen duela gure jaialdiaren lehenengo lerroan, ez? Kasu honetan iruditzen zaigu ezinbestekoa emakume sortzaile, zuzendari arte eszenikoetako emakumeen lana aldarrikatzea eta horretarako gure programazioaren erdia behintzat izatea emakume batek zuzendu, sortu edo idatzitakoa. Kasu honetan dauden 22 emanaldietatik 13 emakumenak dira, kasuz atera diren 2 erresidentziak emakumeenak dira bebai, bai emergentea zein profesionalena, eta iruditzen zaigu mantendu egin behar dugula, ez? Ez da momentu batean joan daitekena, azkenean guk lanean jarraitzeko eta bide batzuei aurre egiteko zu jakin behar dozu datorren urtean eta hurrengoan jarraituko dutela emakumeen lanak programatzen, emakume eta gizonezkoen lanak berriro ere ez, behingoagatik parekatzen direnen arte, ez? Zer realitatea da, iruditzen zaigula hor gaudela, baino da sentsazio bat. Gero neurtzen dituzunean, zenbakiak ateratzen dituzunean, ez daude parekatuak. Gizonezkoen askoz lan gehiago daude, berdina gertatzen da, zuzendaritza lanekin, ez? Hau galdetu esan digute, orain emakume pila bat daude, ez dakit antzokiak zuzentzen, programatzen eta jaialdiak. Eta batzutan, ideia okazu ez duzula, bai, agian igual gaude. Baina gero zenbaki eta arazoaz, eta horrek beste islada bat faltatze dizu, ez? Orduan horregatik uste dugu, bueno, abotz horiek mantendu behar direla. Ez emakumeen historia kontatzeko, baizik eta emakumeetatik edo zein historia kontatzeko. Hane, hainitzen pentsatzen, akaso emakume antzezleak, aktoreak gehiago badira, baina zuzendariak eta sortzaileak gutxiago topatzen dira? Bai, hori beti da zalantza. Nik beti ikasi izan dudanean, antzerkia arte eszenikoak edo artearekin zerikusia izan duen edo zer gauzarekin, emakume gehiago izan gara. Baina gero lanean gutxiago. Kasu honetan antzerkian gertatzen da, bai, emakumeak egon direla, baina ez agian ez papel protagonistarekin edo emakume bate kontatuko luken moduan kontatu dauden historiekin, baizik eta beste batzuen zerbitzura egon diren pertsonaia batzuekin. Bueno, urtengo beraz jaialdi honetan baitere, ez? Horri izanen da, Aneren eta Mariaren marka hori apostoli nola baitere, ez? Programazio horretan zeharka denean egoteko emakumen, ez? Presentzia parekidea, hain zuzen ere anek erraten zuen moduan, ez emakumen historia kontatzeko, baizik eta emakumek, edo nolako historiak kontatzeko. Beraz, bueno, hane, pasagaitezen, jakitera zer topatuko dugun, ekimen pila bat, ekitaldi pila bat antolatu dituzue, uztailaren 21 batetik
abuztuaren 6-ra, beraz, bueno, aginen lehen osola, zen hau pixkat nola antolatu errateko, eta, hane, kontatuko diguzu uste dut, pixket nola baitere espazioka, ez? Edo olako zatiketa bat baduzue programazioarena, eta, bueno, pixket modu hortatik, ez? Kontatuko diguzu programazioa. Bai, hortik saiatuko gara, egia esan programazio anitza dago eta gauza pila bat, 22 dira emanaldiak, baino gerora tailerrak eta bestelako gauza batzu daude. Orduan, espazioka eginda, esango genuke gogoan edo buruan daukagun espazio zentrala, herri berri antzerki jaialdikoa lakaba dela. Gazteluaren azpian eta aire librean egiten dena, eta gabeko 10etan egiten den ikuskizuna. Orduan, hortik hasita, espazio horretik hasita, esango genuke lehenengo asteburuan, La Infamia, Mujer en cinta de correr eta Casa Crossborder proiektekoa daudela, 3 emakumeenak, 3 kutsu oso gizarteari begira dagoena, La Infamia oso historia potentea, kazetari mexikar batena, baitu egin zutena eta benetan aho zabalik usten zaituen historioa. Gero, asteburu hori alde batera utzita, Persefone, etorriko dira konpainia nafarrak. Persefone, Simulacro eta La Malpaga daude. Aurreko urtean, Jon Iraizoz izan zen residentzia artistiko bat egin zuen bertan Tafallan. Eta aurten aurreko residentziarekin itzuliko da Lakabara, ikuskizuna egitera. Eta oso pozik gaude. Beraz, zuzendaria, ezan, Hori da, zuzendaria eta aktorea. Gloriarekin batera. Daukate La Caja Flotante, eta hori, aurreko urtean residentzia egin zuten, eta aurten etorriko dira ikuskizuna erakustera. Badaukagu konpainia internazional bat, esango genuke bi direla. Ze alde batetik dago, solo me acuerdo de eso, Johan Belandia, da dramaturgo puntero bat orain Kolonbian, eta bera kontatzen du istorio bat, manifestazio batean, hezkuntzaren aldeko manifestazio batean, nola akatu egin zuten gazte bat, momentu horretan bere ikasketak bukatzen ari zena. Hori aipatzen duzu duela gutxi egondako manifestazio hauetan, egon ziren? Ez aspaldikoa izan zen. Berak historia hau idatzi du, nik uste dut orain dela 3 bat urte. Justo Altsasurekin batera idatzi zen. Mariak Altsasu idazten zuela. Johan Belandiak historia hau idatzi zuen. Nuevo Teatro del Fronterizo proiektu orokor baten barruan, non dramaturgo kolonbiarrak eta estatukoak zeuden. Gero, bestea, berez, konpainia ez da internazionala, konpainia da katalana, baina egin dute La Conquista del Pol Sud, egin dute proiektu bat non kasu honetan Claudia da, eta hitz egiten du lehenengo pertsonan Claudia. Bera izan zen neska bat, 21 urterekin konturatzen dena, bere familia ez dela bere familia. Familia militar batean ezitu dela, baino bahitutako neska badela. Hemen, Katalunia gertatutako... Ez, bera Argentinakoa da, baina konpainia Kataluniakoa. Orduan horregatik esaten dugu berez FIFA-gatik esango genuke konpainia internazional bakarra daukagu, baina egiten duten lanagatik bi direla esango genuke, ez? Daukaten gaiagatik. Eta hortik, salto egiten dugu, apur bat humorearekin manapera, dira Teatroen Bilo, aurreko urtean egon ziren Hoy puede ser mi gran noche antzesten. Ikusi nituen nik, eta, bere biziko. Bai, oso talde potentea dira, barre asko egiten duzu, eta aldi berean, hor buelta bat dago, ez? Eta kasu honetan, etortzen dira, ez dakitzen bat lagun diren, nik uste dut 5 bat izango direla, aktore, eta maskulinitate berrien inguruan hitz egiten dute. Bai, oso lan beharrezkoa, nik uste dute oso ondo dagoela. Eta gero, izango genuke, El Mar,
Xabi Bobes, Alberto Conejerok idatzitakoa, da objektuen lan bat, eta berez da nola irakasle batek, 1996an, bere ikaslei zin egiten die itsasoa ikusiko dutela. Ze ez dute inoiz itsasoa ikusi. Baina fusilatu egiten dute. Orduan, bete ezin izan zuen, promesa horretaz, hitz egiten du. La guerra de nuestros antepasados da, datorren historio potente bat orain, justo egon da Gaiarren, 2 egun, Carmelo Gómez dauka antzesle moduan, sari bat irabazi duena justo aurtengo Thalia sarietan, eta oso lan potentea egiten duena. Eta lakabarekin bukatzeko izango genuke Eclipse, el pont flotant. Berai dira magikoak. Daukate etengabe biratzen duen eszenatoki bat, 2 aktore, eta heriotzaren inguruan hitz egiten dute. Mahai batean, eta berez egiten dituzte bere familiako pertsonaje guztiak. Amona, Izeko, Ama, eta joaten dira aldatu barik, arropaz aldatu barik, baina, apur bat, historio hori kontatzen, eta nola munduaren, historiaren zati txiki, minuskulo bat besterik ez garen, baina oso garrantzitsua gure inguruarentzako. Orduen oso pieza berezia da. Eta horrekin bukatuko litzake. Baina nola zatik egin dugun, berez ez da bukatu. Hori da, hau izango zen Lakabako, nolabait ere antzezlan nagusiak edo antzoki zentraleko, ez? Hori da. Izanen zirenak. Eta horiek guztiak gabeko 10etan egiten dira. Eta buendako sarrera erosi behar da, egun bat lehenago, edo, han bertan. Bai, egin daiteke edo Baluarten, edo Herriberriko webean, bertan, edo turismoko bulegoan Oliten bertan, zuzenean. Online, ez dago aukerarik? Bai, nik uste badagoela. Bai, badago, webean, edo Baluarteko webaren bitartez. Hor online erosi daitezke, eta hor dutegi guztiak zehazten dira. Baina, Lakabakoak denak 10etan izango dira. Hortxen, Lakabako, antzerki horiek erraten ditugunak eszenatoki zentrala nolabait ere, baina, badire bertze gauza handana batan egote guzu. Bai, badaukagu Oliteko esperientziak esaten dioguna, berez, Lakabatik urtetzen diren ikuskizunak dira, La Partida, Bero Zendoiarena, Mariak eta Biok aspaldi ikusi genuen, horrekin hasiko da jaialdia, hau da irekiera ikuskizuna, dantzako ikuskizun bat da, non 5 dantzari eta 5 futbolistek, pieza bat sortzen duten, ez? Eta iruditzen zitzaigun, partida hori hasteko oso modu ona zela. Gero, badaukagu, hor bertan, al otro lado, da Zanguango, eta beraiek daukatena da teloi bat. Orduan, teloi horrekin joango dira Olitetik, teloia irekitzen dute, eta teloiaren bestaldean gertatzen den errealitate horrekin, joku bat egiten dute eta historio batzuk asmatzen dituzte. Beraiek ere Max saria irabazi zuten, eta oso pieza barregarria eta ona. Improvisazio punto bat izanen duena, Ane? Total, bai, beraiek dira oso askarrak, bai. Eta merezi du ikusteak. Gero, badago, beste dantzako konpainia Nafarroa, Kabalum, eta etorriko dira La medida que nos ha de dividir egiteko. Antzestuko dute Teobaldosen, eta da dantzako pieza labur bat. Hueskan ikusi genuen, eta oso pieza fina da. Eta atzo programazioa aurkeztu zenean zatitxo bat egin zuten. Eta gero, horrekin zer gehiago daukagu. Trapuzikinak, oso garrantzitsua, jaialdian izango dugu euskerazko emanaldi bakarra, gazteluaren barruan egingo dena, doainik izango dena, gabeko 7 erditan, kasu honetan,
eta aforoa bete arte joan zaitezke. Eta hitz egiten dute, la bandera hartuta, bueno, emakumeak edo garbitzen duten emakumeen inguruko hausnarketa bat, esango genuke. Orduen, Uztailaren 28an. Hauxen, eta hau hori da. euskarazkoa aipatzen zenuena, beraz, bueno, euskarazko publikoarentzat nolabait ere aukera bikaina euskaraz ere gozatzeko, nola ez? Bai, eta gonbidatzen ditugu, zuzenean jateko, bai. Eta gero, hau izango zen oliten gertatzen dena, eta oliten bertan gertatzen denarekin batera, badaude oliteko geltokiak deitzen dioguna. Hau da, oliteko jaialdiari lotuta dauden beste ondoko herriak. Tafalla, Beire, eta kasu honetan San Martin de Uns. Horretarako izango dugu Tafallan, Sexpiertos, dala tantakako ikuskizun bat, inklusiboa. Archipielago, dala aurtengo zirko dantzako gure pieza. Gero, gauza oso berezi bat egongo da Beiren, 2 egunetan, 2. asteburuan. Dira oso kolektibo gaztea, Kataluniakoak, eta beraiek gonbidatzen zaituzte eskontza batetara. Orduan, bertan, albergean, egingo dute maila jartzen dituzte, zu bertara iristen zara, eta bada, eskontza bat, non pertsonaje batzuk urteak daramatzaten hor mugitu barik, esango genuke. Orduan, egiten dute bodas de sangreko historiotik abiatuta, kontatzen dute nola momentu batean eskongaiak joan egin ziren, eta historio guztia kontatze dute, ez? Orduan, dantza, zuzeneko musika dago, oso esperientzia polita da. Kasu honetan, aforoa 70 pertsonekoa izango da, egun bakoitzean. Orduan, harin joan beharko duzue. Hau egunetan da, Dane? Hau 2. asteburuan izango da, orain esango dizut. 4 eta 5. 4 eta 5. Bai, un segundo bajo la arena deitzen da. Eta, bada klasiko bat berreskuratzeko oso modu polita arina, ez? Eta generazio berriak ikusten dituzu, buelta bat emoten, ez? Hainbestetan ikusi eta entzun dugun historio bateri. Eta hortik, trakatra, joango ginateke, Exit through the gift shop. Hau Tafallan egingo da, 2 egunetan. Izango da, 2. astean, 26 eta 27. Carla Roviraren pieza bat da, oso, nik esango nuke jaialdian dagoen piezarik performatiboena. Oso pieza potentea da, amatasunaren inguruan hitz egiten du, baina ez amatasunaren inguruan baizik eta haurdun zauden bitartean umeak izan ahal dituen gaixotasunez, autofikzioa dela esango genuke, eta benetan gogorra, oso gogorra da, baina oso beharrezkoa. Karlak lan oso potenteak egiten ditu. Kasu honetan, lan oso potentea, baina aldi berean pasaba da. Mariak eta biok Karla ezagutu genuen duela 6 urte, Tarregan, eta berak egiten zuen jaialdian pieza bat deitzen zela Los Pollos. Eta ume txiki bat zeuden, ume txiki asko, tailer bat izan zen. Eta nik gogoratzen dut izan zala lehenengo aldia ikusten nuela umeak ez umeentzako antzerkia egiten, baizik eta umeak antzesten. Emakume batekin non helduentzako antzerkia egiten ari ziren, ez? Beraien beldurrak kontatuta, beraietatik gainera, ez pertsonaje handiak egiten eta mozorrotute, baina Karlak lortzen du, ez dakit, egi bat ateratzea gauzei. Eta, de hecho, hortik lotu dezakegu, berak egingo duela aurtengo tailer bat oliten, gazteekin, 8 urtetatik 18 urtetara. Eta izango da lehenengo aldia gaztentzako tailerrak egiten direla oliten. Eta gero, egingo diren beste 2 tailerrak izango dira Teatro en Vilo eta Maria Velasco. Teatro en Vilo
egingo ditu profesional eta ez profesionalentzako tailerrak, estenara joateko pausu hori emateko, eta Maria Belaskok egingo dau semillero bat, ideien semillero bat deitzen dio, idazten hasteko. Berez, profesionalei gehiago begiratzen diona, baina profesionalak ez direnak ere apuntatu daitezkenak. Dramaturgia berriei begiratzen diena. Eta, ez aita astu behar, kontzertua daukagula, Raimundo el Canastero. Egia da. Irekitzeko, Lehenengo asteburuan, bebai, izango da, udaletxeko plazan. Eta gero, bukatzeko aurtengo residentziak. Beti egiten dira residentzia artistikoak, aurreko urtean 2 ere egin ziren, normalean residentzia artistiko bakarra egiten zen, baina oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun, sorkuntza, hemengo Nafarroako sorkuntza bultzatzea. Eta horretarako jaialdia irauten duen bitartean, residentzia hauek ateratzen dira, duela astebete ezan genuen zeintzuk izan behar ziren, eta dira La Montaña, Lucía Azker eta Mikele Urrozena, eta Las Nenas egingo dute da residentzia emergente bat. Eta bueno, honekin bukatuko genuke jaialdia. Ez. Topaketak daude. Lehenengo asteburuan pare bat topaketa daude zapatuan eta domekan. Bat izango da Jose Martretekin, La Infamiako zuzendariarekin, eta bigarrenean, igandean, izango da Alessandra Garziarekin. Eta honekin ja bai, jaialdia bukatzen dugu. 29 bat, ekitaldi ezberdin, uste dut antolatu dituzuela? Bai, gehiago dira, 29 dira, berez programazio barruan dauden emanaldiekin, baina residentziak ere beste 4 emanaldi egingo dituzte. Orduan, horiek gehitu behar zaizkio, eta gero, topaketak ez dira emanaldia, baina bai. Ez dakit, Ane, olako jaialdi handiz bat diren, ez dakit ohikoa den alakoak egitea, baina niri hau iduritzen zaidela, Jesukristoen programazioa da, ez dakit zenbat egun diren, baina, ostra, ez dakit, ez? 2 aste programazioz beteta, ez dakit toki haunitzetan ikusiko den, ez dut ezagutzen mundu hori, baina, jo, Egiten dira, Grekeko jaialdia izugarria da. Asko handiagoa. Almagro ere oso potentea da. Almagro, Merida, Ribadavia, oso jaialdi potenteak dauzkagu. De hecho, aurten kontaktuan jarri gara beste jaialdi batzuekin, eta taldea deitzen da Tintos de Verano. Eta, bertan hitz egiten zen, nola agian lortu genezake jendea oporretan joatea antzerki jaialdia jarraituta, ez? Musika jaialdia jarraitu beharrean, antzerki jaialdiak jarraitzen duen ruta bat. La ruta del bacalao izan zen bezala, ez? Hori da. Antzerkien. La ruta del teatro. La ruta del teatro. Hane, hemen pentsatzen dut onena dela, ez? Pentsatu batez ere urrun bizi direnentzat, nolabait ere pentsatu egun pare bat, eta atxalde pasa joatea, ez? Nolabait ere horra agertzean izardakit, bortzak aldera adibidez, eta ikusi hasieran hor kanpoko hiek, ez? Adibidez uztailaren 21ean, ez? Azpiterrietan hor la partida kanpoan, gero antzerki zentrala La Infamia, eta gero adibidez kontzertua, ez? Pixkete plan hori, nolabait ere atxalde pasako plan bat. Bai, nik uste dut hori dela onena, ez? Dauzkazun egunak aprobetxatu eta zerbait egongo da ikusteko, seguro. Nei zaila egiten zait lagun asko, eta ze asteburutan igo. Lehenengoan, baina itxaron, bigarrenean ez dakiz zer dago, orduan, bakoitzak egin beharko du apostu hori, eta erabaki noiz datorren, ze astebururo daude oso gauza interesgarriak. Zazpiterritan hasten dira gehienak, aurreko urtean ere ikusi genuelako udan gaudela, ez dakit aurten nolakoa izango den, baina aurreko urtean kriston beroa egiten zuen. Orduan, oraindik Seiretan, Zeiterritan, jende guztia piztinetan zegoen, herri berriko piztinetan. Orduan, ideia da hori, Zazpiterritan ja apur bat bero hori
joaten denean, lehenengo emanaldia egitea, gero ja lakabara jaisten zara, eta, bueno, gozatzea. Pues nik uste dut aukera paregabea, hementxe Nafarroan bertan, gaina toki zoragarri horretan, Oliten bertan, halako antzerki jaialdi bikaina, erraten genuen, 15 egun inguruko programazioa, gainera, toki ezberdinetan, batzuk oliteko gazteluan bertan beraz. Bueno, egundoko nik uste dut aukera, karo, hanek erranduen guzia oroitaraztea, ezinezkoa da, beraz, oberena da, hortzen webgunean sartzea eta deskargatzea programazioa, hortzen topatuko duzue, sarreran, eta hori, aukeratzea egun batzuk, eta horietan hurbiltzea, hor guk ere horretaraziko dugu, adibidez, euskarazko aukera ere badela, aurten, ganden urtean ere bai, eta trapuzikinak hor izan duzula, uztailaren 28an, beraz, xaloatik baitere, horrat gonbidea, eta nik ja pitxatu ditut batzuk, beraz, jendeak ere hori egitea, aukeratzea, eta honetaz gozatzea. Ane, ez dakit zerbait garrantzitsua zendu dugun? Nik uste dut dena esan dagoela, eskerrik asko hor egoteagatik eta jaialdiaren parte bat izateagatik bebai komunikazioanekin. Zuei, Ane, hau guztia antolatzeagatik, ikuste dut egundoko aukera dela, eta deus, hemendik xaloatik baitere, gonbitea honetan parte hartzeko, uztailaren 21etik, abuztuaren 6ra, antzen, Oliten eta Oliteko inguruetan baitere, topatuko ditugun, 1001 kontu, eta gaurkoan, hain zuzen ere, honen zuzendaria den Ane Pikazarekin, egon gara Maria Goirizelaiarekin batera, hau guztia antolatzen eta zuzentzen ibili dena. Ane, mil esker handitz, zu ikusteko ez dizut galdetu, aukera ez da egonen, hori bai? Ez. Antzutlanik ez da egonen, baina, Aneri ere ikusteko aukera izanen dugu, bertzen hon baiten. Beraz, bamezu honekin utziko dugu, Ane, mil esker gurean egoteagatik, eta espero dugu ongi egitzea. Bai, berdin, mil esker, ondo izan. Ikus ditzagun orain, Iruña herriko udaletako albisteak. Zizur nagusian, zinegoak, nazioarteko LGTBIQ+, zinema eta arte eszenitikoen jaialdia da. Hortziral honetan, ekainaren 9an gaur bertan, zinema, kultura eta aniztasuna lotzen dituen laburmetrai proiekzioa izanen dugu beraz, Zizur nagusian. Iruñak udalak diru laguntzen deialdia egiten du irabazi asmorik gabeko erakundek gizonen eta emakumen arteko berdintasuna sustatzen duten proiektuak egin ditzaten. Laguntzak 160.000 eurokoak dira eta proiektuen artean banatzen dira lortzen duten puntuazioen arabera 2 modalitatetan. Baitere Iruñan gazteen etxeak pintxoaren tailerra eskainiko du, pausoz pauso, amuarraina edo tronkoa pintxoaren 23. astea irabazi duen sorkuntzan. Egiten ikasteko ekainaren 9an gaur bertan hasiko da izena emateko epea, doako 25 plaza dituena. Eta azkenik Nafarroko ari taldeen topaketa eginen da Hortziral honetan autobus geltoki zaharrean eta 150 musikari baino gehiago bilduko dira Iruñean. Datorren astean eskolako hainbat taldeek kontzertuak eskainiko dituzte Cibibox San Jorgeren eta Ziudadelako Armen aretoan. Adi, Iruñeko Peinen Federazioak, Hirikoiei herrikoiei buruzko hausnarketa partekatua jarri du abian datozen 2 urteetarako, eta horretarako, hain zuzen ere, ekainaren 14an eta 15an, hitzaldian dana bat, eta halako ekimen eta tailer batzuk izanen ditugu, hain zuzen ere, Aldezarreko Kondestable Cibiboxean eta Bullizio Peñan, hortzen izanen ditugu halako hitzaldiak eta parte hartzeko aukera, hausnarketa partekatu hau abian jartzeko, eta, hain zuzen ere, horretaz solasteko Iruñeko Peinen Federazioko kidea den, eta bertze gauza haundana batean ere ibiltzen den Marta Apariziorekin egonen gara. Gaur solasean pixke kontatzeko, zer den topatuko duguna egun horietan, beraz, Marta, Txaldeon eta mil esker gurean egoteagatik. Txaldeon, mil esker zuei ere. Marta, aipatzen genuen, hortzen egin duzuela, Iruñeko Jai Herrikoiak jardunaldia, hori titularra, zer da jardunaldi hau?
Azken finean, gure jardunaldiaren izenburua da. Hain zuzen ere, prozesu luzeago baten hasiera. Orduan, hausnarketa kolektiboko prozesu bat sortzea nahi dugu. Eta orduan, eragile publiko, sozial, ekonomiko, guztien artean implikatzen ari gara. Nahi dugu, gara edo nahi dugu, azken finean. Orduan, Iruñeko hiri jaierrikoien eredu berri bat garatzeko bidean gaude, eta San Fermin jaierrikoien foku nagusi daukagu, San Fermineko jaiak gure foku izan behar dira hausnarketa hau egiteko. Orduan, batzuetan badakigu San Fermina jaien berpiztea edo berritzea, pixka zaila da. Orduan, beti bilatzen dugu gauzak berritzea, baino zehatzak eta buruarekin. Orduan, gure lana, Hiriko jaierrikoien eta San Fermin jaien inguruan parte hartzen duten eragileekin zuzendutako prozesu bat egitea da. Eta hori, adibidez, gizarte eta kultura, erakunde eta ekonomia arteko eragileen parte hartzean interes handia jartzea, hain zuzen ere. Hau ez dela konfunditu behar, merezidu aklaratzea ez da, lehen honik uste nuela hori zela, herri San Ferminen nolabait ere antolamendu horrekin, ez? Badago jartzen dutena Hortxoz Nabal, lehenago, hau hausnarketa. Hau bertze kontu bat. Bai, hausnarketa prozesu bat da, orduan, hori ez dira gauza berberak. Ez dira gauza berberak, ados. Kasu honetan, ez dakit nondik sortzen den idea hau, ze kezka zegoen edo nondik dator kontu hau? Prozesu hau sortzen da 2022 urtean, 2023-tik 2027 bitartean egin nahi dugun prozesu estrategiko bat, federazioko prozesu estrategikoa egin zuzen ere, ekintza ildoetako bat, eztabaidak, hausnarketak, egin nahi ditugu jaiaren inguruan, inplikatutako eragile guztiekin batera. Orduan, azken finean, hori dena gogoratzen gara, dena geldiarazi zuela 2 urtetan pandemia, eta hor sortu zen hausnarketa txiki bat, federazioko barne egitura pixka bat ikusteko. Orduan, ildo horretan sortu zen aukera hau, hausnarketa pixka bat handiagoa eta sakonagoa egitea. Zegin ez dik dara mazuen pixka eta guantolatzen edo ez dira torkantu? Prozesua. Hori, justo pandemia 2019-tik hasi zen ideia hori, baino azken finean 2022an jarri genuen mailaren gainean. Hortxen, zaren dugu, beraz, ekainaren 14an eta 15an, eta, ez dakite... Joder, saltetu galdera. Beraz, ikusten dugu, antolatu duzela jaialdi hau, jardunaldi hauek, bi egunekoak, baina, ez dakit nolabitera hausnarketa honetaz egitetik haratago, ez dakit helburu zehatz batzuk dituzuen edo hildu zehatz batzuk. Bai, aipatu dudan bezala lehen, azken finean, eztabaidarako eta hausnarketarako gune bat sortu nahi dugu. Bai lehenengo topaketa hauetan, hiru eremu edo hiru alderdi nagusituko dira jardunaldi hauetan. Bat izanen dela gizartearen parte hartzea eta haren sareak antolatzeko funtseskoak izaten direla. Orduan gero beste alderdi oso garrantzitsu bat da dimentsio feminista. Azken finean mugimendu feminista oso orain
oso potentea dago, orduan hortikan begiratu behar dugu ere bai. Eta azken finean, azken alderdia izanen zen harreman publiko soziala, ez? Hiriko jai herrikoien garapenako laguntzaile gisa, ez? Adibide gisa, adibide hoberena da San Ferminen maila. Ez, aurten ez dira konbokatu, orduan bai ikusten dugula ilun pila bat daudela eta argi oso gutxi. Beraz, horretan gure helburua hori da. Hain zuzen ere, nik egin izun elkarrizketa bat olitzen zara San Ferminetan, eta hor bazegoen, ez? Nolabait ere pixket peinen federaziotik eta halako kezka, kasu horretan, hemengo alkatetza taldeak edo, ez zuelako, San Ferminetarako normalki egiten duen harreman hori bete, ez? Pixket ere kezka horretik sortzen da, pentsatzen dut. Bai, azken finean, San Ferminak ere bai ez da bakarrik udalaren parte hartzea, baizik eta uste dut herritarrek eta mugimendu popularra, ez, herrikoia, ere bai parte hartu behar duela. Osa, azken finean San Fermina guztiona da. Orduan berez kexakoiek kalera atera behar dira. Gainera, harritzekoa da, zeren printzipioz, ez? Nik ulertzen dut instituzio batek zer du hobea, zer nahiago, baizik eta bere herritarrek ere pres egotea, ez? Bere herritarrak antolatzeko besta batzuk eta San Fermin batzuk eta, ez? Nik uste dut hori, baloratu beharko zen kontu bat zela, ez bakarrik nolabait ere instituziotik, hau da programazioa, baizik eta herritarrak berak ere pres daude antolatzeko eta, hori ere baloratu behar dela nolabait ere. Azken finean hori aurrek urtean ikusi zen udalak bazeukalaia egitaragua egina. Eta herri mugimenduari ez zion deus egitea. Hain zuzen ere, gaina Marta, aurten ez dakit pixket berezia den egoera, zeren, udala oraindik ez da eratu, orduen ez dakit mai hori eginen den, ez? Gure pentsaera izanen da ezetza, ez dela egingo. Baina ez dakigu, oraindik hilabete bat falta da, baina eske hilabete batean ezin dugu deus egin, gainera udala ez da oraindik egin, orduan ez dakigu, eske dago dena airean. Izatekotan izan beharko luke uztaileko lehenbiziko astea, hori egitea da deus egitea, ez? Bai, horrela da. Bueno, ez dakit, ala ere, pixket zer espero duzuen jardunaldi hauetaz, ez dakit, pentsatzu batez ere igual, peinetako jendea hurbiltzea espero duzuela, edo, hortik aratago ere bai. Bai, espero dugu jendetza etortzea. Gure, zer espero dugun, azken finean lehenengo hazia ere egitea. Hau izanen da, lehendabiziko kontaktua handiera horrekin, pixka sakoneran horrekin. Orduan, ekarri nahi duguna eztabaidak dira, jendea hausnartzea eta hitz egiteari buruz, eta espazio informaletatik pixka bat espazio publikoetara eta kolektiboetara eramatea nahi dugu. Orduan, gai garrantzitsuak ukitu nahi ditugu, jai herrikoiei buruz, eta topaketara iristea, orduan, eta bai hori, elkarketak horiek izatea guztion artean, ez bakarrik gureak, herritarrei ere bai eskertzen diegu etortzea. Beraz, erekia da, edonor parte hartzea. Bai, jakina guk nahi dugu guztio, nahi dugu jendea etortzea, mota askotariktakoa, pentsaera desberdinetakoak, orduan, azken finean, jendea etortzea guretzako lan ona da. Horrek esan nahi du, azken finean, jardunaldi hauek etorri direla, ailegatu direla beste leku batzuetara, ez bakarrik peinen alderdietara, baizik eta herri mugimenduei eta instituzioei ere bai. Bueno, Marta, ari gara hemen bueltaka jardunaldiarekin, zergatik ez egin duzuen, ze helbururekin, baina, solaz gaitezen hain zuzen ere, jardunaldi ez, 14an eta 15an beraz antolatu dituzue, zer topatuko dugu? 14an izanen dugu, azken finean jardunaldien
hasiera, gure federazioko lehendakariaren aurkezpena egingo dugu, gero etorriko dira ere bai unibertsitate publikoaren pertsona bat, gero zuzendari bat ere bai, gobernuko zuzendari bat ere bai, hori goizean izanen da, eta ponentzia bat 11:30 izanen da, Jose Ignacio Mobono izanen da, dela sozioantropologo bat Euskal Herriko Unibertsitate Publikoaren irakasleare bai. Orduan gero izanen da solasaldi pixka bat egiteko ponentzia horri buruz. Eta arratsaldean Kondestablen bertan izanen dira esperientza mahai batzuk, azken finean jai tipologiak eta nola egiten dituzten, eta ze desberdintasunak ikusten dituzten, eta hola. Eta, batzuk federazio batzuk ditu diogu, blusak eta neskak, etorriko dira Gasteizetik, Bilboko konpartxak, gero auzoak elkartea, azken finean horiek dira auzoko koordinatzaile elkartea, eta Peinen Federazioa ere bai. Azken finean jende mordoa izanen da hor esperientzekin. Eta azken finean askari bat izanen da Txarko Peinan, eta hori izanen dugu pixka bat solasaldi informala izateko momentua. Eta gero 15ean ja hasiko gara pixka bat dimentsio feministan sartzen. Orduan etorriko zaigu neska bat, Margi Luis Bulen izena duena, antropologo feminista da, eta arekin ikusiko dugu, egingo digu hitzaldi hau. Eta gero hori solasaldi pixka bat izanen da aukera hor. Eta gero arratsaldean 6:30 uste du dela, izanen dugu ere bai beste mahai esperientzia, Peinen Federazioko talde feministatik, ere etorriko zaizkigu neska batzuk, gero emakumeen kontrako agresio sexisten plataforma ere bai etorriko da, beste bi neska, eta Antzuolako alardearen elkarteare bai. Orduan horrekin izanen dugu ere bai zeo zer potentea. Eta, gero, askaria eta hau izanen da Bullizioko Peinan, eta askaria ere bai izanen da hor, eta pixka bat solasaldi informala ere bai. Eta azken finean, itxiera, ere bai izanen dugu. Nola baitere beraz 14an gehiago igual jai ereduak eta jai tipologiak pixket ikustea, eta bigarrenekoan 15ean gehiago igual, feminismoa, jaietan, nola txertatu, ze paper duen, eta alakoak, ez? Pixket hori izango zen nola baitere planina alabur bilduz. Hortzen, 14an eta 15ean aipatzen genuen Kondestablen eta Bullizio Peinan, erekia mundu guziarentzat, hausnartzeko jaien inguruan, jaiak azkenen ere bai, ez? Batez ere uda parte honetan, asteburuko eta asteroko kontu badira. Gainean ikuste ekimen sozial garrantzitsu bat, hor elkartzen gara denak, jartzen gara kontaktuan, eta hor ikusten da hunditzetan, gure kulturaren nondik norakoa. Beraz, hausen duguna, ez dakit jendea hurbiltzeko, zer erran dezakegun? Azken finean, nire iritsia da, jardunaldi potenteak izanen direla, gauza asko atera direla, eta azken finean herritarren hitzak ere bai behar ditu, jakiteko ze espero duten edo ze ikusten duten jaiei buruz. Orduan, nire partetik gonbidatzen zaituzte guztiei etortzeko eta zuen iritzia konpartitzeko. Marte, ezagit, zure iritzi pertsonalean, zerbait ikusten duzuna erraten duzula, ikusten ditut San Ferminak, ikusten ditut herrietako jaiak, nik uste dut eman behar dugula buelta bat honi, zure iritzi pertsonalean. Bai, azken finean nik ikusten dudanez, ez daukagu adibidez dosier bat, idatzita hau egin behar dugu edo bakoitzak bere jai herrikoiak ikusten ditu, kolektibo bakoitzak nik uste dut badukala bere planteamendua edo
edo horrela ez, baina nik uste sortu behar dugula azken finean jai herrikoiak egiteko, azken finean nik uste dut adostu behar dugula edo pixka bat harreman estuago izan behar dugula zeo zer denen artean egiteko. Ez? Orduan nire iritsi pertsonala hori da, guztion artean lan egiten badugu zeo zer ona atera dezakegu. Marta Sanferminetako kartela, gustatu zaizu, aurtengoa? Bueno. Bueno, pues hori pixka bat urduritasuna ja nabaritzen ez azken finean. Bueno, pues ni zuzenetara joaten naiz, baina, bueno, lau egun, baina nik ez dut ikusten ez da zezen bat, zehazki. Baina, bueno, ez dakit zer esan kartelari buruz. Bueno, bakoitzaren iriziak, agurtos kolorez, aurtengo kartelare hortzen dago. Marta, ez da zerbait garrantzitsua zendu dugu, bertzenaz gonbito honekin akitzen dugu, ez? Nire partetik. Hortzen, bertaratzea, zibiboxera, bulgiziora, eta, bueno, buelta bat ematea, gauza hauen inguruan. Marta, mila esker handiz, gure egoteagatik. Mila eskertzoi. Beno, hau izan da gaurkoz, ekainaren 9, ostirala. Espera. Zer da, hau? Gorka. Barkatu nor zara zu? Astelehenetik aurrera ni hemen egongo naiz, aurkezle berria naiz. Nora baina niri etzateten deus erran, ze demonio da. Hemen amaitu duzu. Zerago kanpoan? Bai, zure lan amaitu da. Bueno, hoxean zen dena. Aurroma bat zen, baina bai egiadanik uzten dut. Hemen txerago nahi, xaloan urte bat, zuekin, baina jazta, magazinean nire etapa agitzen da. Eta, bueno, aize esku hobeetan gelditzen zareten, oda ez, Irunerekin, beraz, mendik aurrera eta astelehenetik aitzinera, berarekin. Beno, Gorkak esan duen bezala, astelehenetik aurrera ni izango naiz aurkezle berria, eta ikusiko gara elkar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.